David González, Josu Luengo, Baritz Lete eta Ekain Elortza dira Kobra taldeko kideak. Eta Fire izena dara argitara eman duten estudioko azken emaitzak. Ekain eta Aritzekin elkartu gara Zarautz herriko torreoian, disko berriaz gehiago jakiteko. Musikalki roka eta metala dira talderen bi zutabe nagusiak, baina disko berrian norabide berriak ere badira. Pasaen urteko irailean hasi zen laukoa diskoa lantzen, eta 2020ko otsailean grabatu ziren disko honetako 10 kantuak. Seginen 2019ko iraila inguruan, Dabife berritxagarraken biraren azkenengo txampa hori bukatzear zeukan, eta orduan denbora gehiago zeukan taldeari dedikatzeko, eta orduan erabaki genuen ordua zela abesti berria konposatzen hasteko eta disko berria prestatzen hasteko. Eta hasi ginen orduan irailean 6 hilabete inguruko lana izan zen, eta ginen urtarrila bukaeran edo sartu ginen Koba estudioetan grabatzen, eta ordura arte 6 hilabeteko prozesua izan da. Justo iraia hortan hasi aurretik, genera matzan urte betegi alde nahiko beldi, Davidek eskatu zigun horre deskansotxo bat, berak azkenengo berritzarraken azkenengo bira oso disfrutatzeko, da beste gauzarik ez egiteko beren buruan. Berak argi izakan, danoi esan zigun, da notado zegoen ginean, hori. Aurten izan biazala, horrenen urtia, beti gara talde, gure agenda beti izan dira, nahiko zaiak izan dira, kuadratzeko da aurten izan biazan, laurok libre, da kobran lan egiteko, da oso ikiteko da. Kobraren musika bidean beste urrats bat da Fire. Musikalki lurralde berriak badira eta territorio berrietan murgiltzeko nahia ere. Genukan ideia bat hasieratik, abestiak sortzerako orduan, disko nolabait irekiago bat edo izateko, eta agian beste bide batzuk ere probatzeko. Esango nuke hori norberaren beharretan dagoela, ez? Ritziar eginda geneukan, agian bide hori hartuta geneukan, eta geneukan behar bat, agian beste bide batzuk probatzeko, eta ni pentsatzen, sortzaileek behar dutela, ez? Beste bide batzuek hartu, batzutan hobeak izango dira, edo okerragoak, edo dena alakoa, baina norbera bizirik mantentzeko, ez? Eta hori helburua hasieratik hori izan da. Guk bizi sentitzea, eta hori lehen esan dako zalantza guzti horiekin. Abesti orain artean egin ez ditugun abesti batzuk egin ditugu, eta zalantza asko ere izan ditugu, eta bide hori hartu edo ez, edo horrelakoak pasa dira, ez gure artean, baina azkenean... Inoz ere ez baduzu probatzen edo arriskatzen, ez duzu jakingo, ez? Edo gustatzen zaizun, edo probatu egin behar duzu. Lokalian, grabatu, atara, arriskatu da. Guk adibidez, drama handi bat egiten genuen, momentu batzu. Igual, gure bidetik ateratzen da, eta ez dakiz, eta horrelako gauzak, baina, gero benetan, azken finean, pertsona berdina gara, eta segurazki ez gabiltza orain arte egin dugunaren oso urruti, edo ez gara asko urrunik, orduan, hori izan da pixkat, disko honetan ikuste horre markatu gaituela asko, baina esentzia hor dago eta nik uste Kobraren nortasuna ere mantentzen dugula inongo dudarik gabe. Gehiago da gian gure barne zalantza. Batzutan garrantzia gehiago ematen dugu momentu horiei, da gero denbora pasata konturatzen zera, ez dela hainbesterako, edo igual lehio berri bat zabaltzen duzu, da kasu mundu berri bat zure aurrian, da. Taldeak inoiz egin dituen kanturik azkarrenak esaterako,
disko honetan biltzen dira, eta grabaketa zabaltzen duen Firebird kantua da horren adibide argiena. Firebird da diskoko lehenengo abestia, eta Firebird eta gero zer dator, ez? Puzzlea nola sortuko dugu edo nola moldatuko dugu, eta bai, uste dute hasieratik izan genuela garbi, eta hori, zaplastiko eder batekin hasi nahi genuen diskoa, eta uste dut hortxe dagoela. Bai, nahiko zaila diskoa jotzeko, ia esan, nahiko kostatu zitzaidan grabatia, da ere hori. Ensaio asko egon dira, baina beti konposaketan lantzen ez, da denbora oso gutxi ginon kantuak ondo ikasteko, da ondo jakiteko, da grabatzerako orduan, 3-4 egun horiek Sanperen estudioan, lan politian genuen, da nahiko intentua, da alkerdi nahiko genuen. Baina oso pozik goine disko entzuten da, egia esan oso pozik nago nire bateriekin, edo grabatzako bateriekin nintzat. Ekain da taldeko bateria jotzailea. Disko bakoitzean bateria mota batekin grabatu du, eta honakoan ere aldaketak izan dira materialean. Orogorrian danon artean egiten dugu dana. Nire Madrilen bizi naiz, da bizi naiz beti etorri, dakat nahiko zaila dakat etortzeko astero, da lede ere bateria gotzen du, da berak ere onda lokalian lantzen Baidabidekin da Jesukin bateria partia, da normalian holan egiten ditu kantua, baina kasu honetan estudioan bertan gauza asko landu ditugu ere, parte konkretuak, ez? Nahiko segon base bat moduan eginda, rimuak eta, gero zatika jungera lantzen, hobetzen, Estudioan lan asko. Lan asko egon da, aurreko diskotan baina askoz ere gehi uste. 50-60 urte dituen bateria batekin grabatu nuen. Da Tama Belbras kaja nirikua oso ezaguna, da asko erabili izan dakua estudioan da grabaketetan. Da gero paizte plato handiak, ez eta hainbeste aldatu, baina pizka bai. Timbal txiki hauak, da konkretua honak nahi genuen, da garbi, soinu garbi hauak, kantuak ere teknikoa dira, harinagoa, da nahi genuen hori, soinu konkretu hauak. Da, depende, pizkate, ze kantu da, ze diska mota nahi dugun egin, aldatzen. Aritzeek ahotsak landu eta grabatu ditu, eta ahots linea ezberdinekin aritu da jolasean. Orain artean jorratu gabeko erregistroetan sakonduz. Bai, orain arte ahotsetan baita ere, beste hainbat gauzetan ere asko sakondu dugu, baina ahotsei orain kontan eman diogu horrelako garrantzi berezi bat eta landu ditugu inoiz baino modu intensoago batean, ez? Orduan egia esan, egon dira momentua sufritu dudan momentuak izan ditut, baina egia esan benetan oso pozik nagoela, ez? Hori lokalean pasa dugun denbora guzti hori, demoak egin, edo maketak, eta ideiak pasa, eta zure taldekidei pasa, eta taldekideek bai, baino... Agian hobetu daiteke, eta horrelako momentua burura beste zerre etortzen ez zaizunean, eta horrelako gauza, baina egia esan nik oso modu positiboan ikusten dut eta oso pozik nago emaitzarekin.
eta ikusten diot gauza hon pila bat, horri, askotan tiratze sakatzen dizute eta uste duzu igual ez daukazula ezer gehiago emateko. Baina, bueno, gero ateratzen dira gauzak eta oso pozik. Diskoa Xanpe soinu teknikariarekin grabatu dute Bilboko Koba estudioetan. Xanpe taldearen zuzeneko soinu teknikaria da, eta zuzeneko indar hori islatzen da diskoan ere. Argi baldin badaukagu gauza bat, da Xanpek oso ondo ezagutzen gaituela eta argi geneukan berarekin egin nahi genuela, ez? Gauza on asko ditu, asko ezagutzen gaitu, bertan gaude, nolabait esateko, gure etxea dela ere esan dezakegu, eta bueno, dena alde geneukan, bera gogo askorekin zegoen baita ere, eta nik uste nabaritu dela, edo nabaritzen dela, denon gogo horiek eta albezain disko honena ateratzeko grina edo geneukala, ez? Eta nik uste emaitza kristona dela, Xanpe kriston soinu hona atera dugu, esango nuke orain artean izan dugun honena diskoetan, eta bueno, zuzenean ere, beste hainbeste, Xanpek bi gauza horiek ematen dizkigu. Zuzenean kriston soinua ematen digu, eta diskoan baita ere, eta diskoan berak aportatzen dizkigun gauzak ere oso interesgarria dira, beti ere diskoa aberatsagoa izan dadin, eta horren beste urte elkarrekin egon da, ia berak daki gutaz gehiago gugeu baino. Baina egia disko hau argi ikusten genuela hasieratik, kantu guztiak nahi genituela zuzeneko jo, ez? Igual beste diskotan, batzen pare bat, argi geneukala, diskorako oso ondo espeziala, baina, bueno, zuzenekotan ez genuela joko. Baina diskontan, argi ikusten genuen, hori. Hasieratik inglesa izan da Kobra taldearen kantuen hizkuntz nagusia. Aurreko diskoan euskaraz abestu zuten kantu batean, honakoan berriz, 2 kantuetan. Bueno, aurrekoan bat, oraingoan 2, igual hurrengoan 3. Ez dakit, egia esan horrela irten da, ez? Ez da... Adiez letrak egiterako orduan, Mikel González lagundu digu pila bat, ingelesezkoak egiteko, eta gero beste pare bat euskarazen ditugu, horrela sortatu delako, egia esan. Orduan ez dakit, ikusiko dugu, agian erderaz abestuko dugu. Egia esan ezin dugu, ez da erabakita dagoen zerbait, ez da hitz eginda daukagun zerbait. Ikusiko dugu, horrengoan ze gertatzen den eta ze egiteko gogoa daukagun eta horren arabera. Adibidez Legarreko kanpaia kantua ideia bat zen, ez da kantu, ez? Josuk argi zaian rifa, ez? Kantuko rifa da berak oso argi ikusten zuen, zeo zer imezala horrekin, da behin ensaiatu genuen pizkate lokalian, da gero estudian genuen kantua. Da nik behin bukatuta entzuen letran, ez nekin euskeraz izen mehazanik, da sorpresa politia zen da. Kantua entzutia euskeraz, da oso riff simple batetik edo gauza txiki batetik, ze kantu handia edo irten den, ez? Beharko dugu indar
aurreko diskoetan B-serieko filmak izan dira taldearen itzen zutabe. Fire diskoan berriz, bestelako norabideak badira, naiz eta orokorrean, disko iluna eta ezkorra izan. Bai, disko honetan pixkat helburua edo bidea ezberdina izan denez, edo bintzate aldaketa nahi izan dugunez, hitzetan ere beste dugu. Baina arte filmak eta horrelako gauzak eta zinea izan ditugu izpide, baina orain honetan aldatu dugu, beste hori alde batera utzi eta beste bide batzuk hartzeko, eta Mikel Gonzálezek lagundu dugu, Daukena naia lagundu dugu hitzetan. Eta pixkat gizakiaren seriez eta horrelako zetaz hitz egin dugu disko honetan, hori izan da pixkat erabili dugun bidea. Ez dugu esango disko alaia denik, ez? Baina hori, sua pixkat ardatza hartuta, egin duguna da, energia hori aldi berean horri isladatu eta diseinuarekin eta horrelako gauzekin bide hori jarriko. Aurreko diskoetako zuri beltza alde batera utzita, gorri beltzean dator Fire diskoaren diseinu lana. Formato digitalean, CD-an eta vinilo formatoan kaleratua izan da. Diskoaren izenburua pentsatzen hasi ginenean, oso garbi ere ez genukan nora jo hasiera batean, baina gero laugarren lana izan da eta nolabait esan genuen, hori isladatu dezakegu eta nola isladatu, Eta hor Eskandinavia inguruko hizkuntza batean horrela idazten da Fire, eta hori alde batetik, gero lau esan nahi duenez hori hartu dugu, eta gero aparte suaren elementua, ez? Orduan hori dena uztartzea nahi genuen, taldearen aldaketa edo eraberritze hori isladatzeko. Cancerbats taldeko Liam Corny abeslariaren ahots entzun daiteke We Are Next kantuan, eta bideo horretan joko polita egiten du aritzen ahotsarekin. Davidek berritxarrakekin batera biran zebilela ezagutu zuen, eta kontaktua eta mantendu dute ordutik, jaialditan edo jaialdiren baten edo bestean elkartu zirelako, eta harremana bazuten, eta harreman hori dela eta lortu Liamek kolaborazio hori egitea, eta esan oso pozik gaude. Bestiaren bukaera eman geniolako, eta ez genekien ezer finkatu gabe berari eman genion, eta gero letraren zati bat ere eman genion, eta hori hartuta bera dizegun emaitza, eta sekulakoa, ez? Kristonaz, Cancerbatsen jarraitzailea gara baita ere, eta bere energia, berak zuzenean daukan energia hori bertan isladatzen da baita ere, eta gauza bat. Diskoa kalean taldeak 4 kontzertu prestatu ditu lana zuzenean aurkezteko. Azpeitian, Gasteizen, Valentzian eta Madrilen ariko da banda zuzenean datozen asteetan. Bai, ez? Bazan ordua. Ia joal ditugun, ez? Gaur egun ez dago ez egur, eskuten zera datak ataratzen, da normalian, gutxi batzuk egin aldituzu, baina, behintzat horre gaur, laudata ditugu, Azpeitin, ez? Azpeitin, Gasteizen, Madrien da Valentzian, sentsazio pixkat arraroa. Gogoa izugarriak, son gogoak jotzeko, baina hori, gero behin jotzera joan eta ze egoera aurkituko dugun, ni momentu zen pixka deskolokatuta nago, baina bertan ikusi beharko da, pentsatzen da, ia behin hasten zarena, eta nizta zure parean dagoen ikuslegoa egoera ezberdin batean aurkitu, azkenean musikak ematen diguna ere atera beharko dugula eta irtetzen zaiguna beraiei ere eskaini, ez? Beraiek agian ezingo dute modu berean
baina, bueno, ez dakit, gogoak kristona ditugu eta ikusiko dugu gero eta kontzertu gehiago egiteko moduan gauden, eta gero eta mugimendu gehiagorekin. Konsiste gara, da hone horrekin, paziente izan behar gehala, lasai hartu, entetzen dian kontzertu gutxiak edo aprobetxatu, hori, luzerako dua ez, pazientea da... Agujetak eukitzeko gogoz daude, lepoan eta bian da horrelako... Gogoz daude, orduan etor daitezela.